Kaixo, nahi! Kaixo, Joni, egun hon! Zemur! Ondo, ondo, esan berko? Ondo, bueno, mila, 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 esuka entuztea es gaituko. Zuri, gombidatzea zuri. Hemen <laughs> dakako, handoa indak, peto, peto bat, zene, ez dakit, zegesak, berra gaitik, edukazetan, ja lo irás de la... No irás de finito por ese Bueno, bietatik ba, zerbait, baina bietatik ezer eze bai. Orduan, kasetari lanetan ibiltzen naiz eta idatzi egin da, eh, liburu bat, eta, bueno, bietatik pixka bat. Zer ikasi zenun, berberga Ba, egia esan ezkazetaritza, eta ez errez, nik e, FP egin nun, bere garaiako FP, bueno, uste gaur egun ere Mal. jarraitzen Oe. duela, eta aita arotza zen, ere eta, bueno, haren jarraipena egiteko, ba, arotz, arotza ikasi nun, arotzeko ikasketak egin ditun, eta arotza izan ditzan, e, zazpi urtez. Nolako ezpegien gogo gogoratzen duzu agoltz munduan. Ba, egia esan oso polita. Bai. E, asin izan donostian ikasten, e, idakasle honekin, eta, bueno, ba, egia esan asko gustatzen zitzaidan, aro, egurrarekin lan egitea, eta, bai, gero lanean asin izan, eta zazpi urte ba, oso, oso polita izan zian, ez? Gero iztripu bat izan nun, es, eskuan, Eta, bueno, antxe bukatu zian nire arutlanak. lanak. Bestela zen duen, eh? Ba, ziurren nire, bai ez, jarraituko nula, eta baina, bueno, horrek esan nahiko luke, ba, ez nitzela kazetari lanetan ebiliko, eta ziurrenik ere liburu bat ez nukela idatziko, orduan ez dakit taldak eta ona inula. Nolatzen dato kazetan eta zagetzeko Ba, egia esan nahi, gabe, nahi gabean izan zen. E, nik beste lagu, bi lagunekin web bat genuen, mendila esterketetako web horri bat, eta bueno, egun batean berriatik handa ziaten, e, baten bat behar zutela mendiko atala eta eramateko, e, nire aurretik handze honak e, bueno, utzi egin behar zuela, eta berra ni nintzen, eta bueno, hortik hasi nintzen, ez? egia esan hasi bildurra handiarekin, Uh -huh. e, bai ez nekielako, asmatuko nuen edo ez, baina, bueno, orain ja sei urte da makizkit, e, berrian lanean, eta oso gustura nago egia esan. Berriako egile bezala ikusi hori izan dugu, zuko izan duzu, bortu zara, mendila izteketen inguruan, e, notizilak emaiten, argitarapenak, dut da magizu ere ikasiko zenula obertanik. Bai, bai, asko ikasi dut ez. E, ja sei urte dira, jende asko egoteko aukera izan dut. E, nire ingurukoa gustatzen zaidan jendearekin gainera, eta bai, asko ik, ikaragarrik asten da, ez, egunero ikasten da. Eta, bai, haber beste, enbeste irabuten degun, eta bueno, ba, berrian astarekin batera ba, liburu bat idazteko aukera ere manditorrek, eta bai, oso oso pozik nago dira esan. Liburua, zerbait eh, dago izan du, Basko kegin diaten galdera da, da, da. Ba, da hori, baina ba, erabaki nuen gehien bat, e, bueno, Iker Karrerari buruzko liburua da, e, bidea ipar, eta erabaki nuen ba, informazio asko naukalako, berari buruz, berrian ere hiru elkarrizketa egin da nituelako berarekin, eta ba, informazio asko gelditzen zelako egunkarian atera gabe. Ez? Oso elkarrizketa luzeak izaten ditugu, ikarreketa eta abiok, eta orduan konturatu nintzen ba, informazio pila bat bildutan eukala, eta horiek bueno, horrek forma bat hartzeko aukera izan zezakela liburu baten bidez. Eta berari proposatu nion, liburu idaztea eta berak ere guztu zartu zuen, egia esan, beste aukera bat ere bat zeukan idazteko, baina bere nahi ere euskera zidaztea zen, eta orduan, bueno, nahiko azkarra reglatu ginen, eta hilabete batean, ba, liburua egitazten ari ginen. Zenbait, dago iretu zenu, lepokoa, eta zte, bueno, zenuten bakatu, zenbait, dago zenuten. Bueno, ba, denetara izango zen urte bat eta zerbait, e, bere autobiografia da, ikerren autobiografia da, ordun egiten genuna zen Baskariak egin, eta han kontatzen zidana, nigero paperera pasa, eta horretan ba, pandemiak ere asko lagundu zidan, zatik etxean egoteko egotea tokatu zitzaigun horretan, ba, aprobetsatu nuen, ez? E, ordu asko zidan, grabatutakoak, eta, bueno, ba, nola etxean egon beharra tokatu izegun, ba, denbora asko e, naukan pasatzeko, etxean egon beharra, eta horregatik e, aurreratu aurrera genuen, ez? Ni pentsatzen dut, bestela horrein dikani igual ateratzeko izango genula. Zer eman dizu ikagak? Zer eman didan? Ba, ba egia esan, e, oso kirolari on bat ezagutzeko aukera, baina gehien bat pertsona ikaragarri bat ezagutzeko aukera, ez? E, iker berez, bueno, esan dezakegu nahiko isila dela, e, bere gauzak e, bere barnean gordetzen dituen horietakoa, baina liburuan ba, asko askatu da, liberatu egin da, eta bueno, ba, netzako sorpresa txiki bate bai izan da, eta gehien bat ba, hori erakutsi dit, ez? Kirolaria handi bat ere, bueno, jendearen ganagerturatzeko kirolari handi ba, batek jendearen gana gerturatzeko aukera duenean, ba, ba ez daukala inongo zailtasunik ere da ez, eta ikerrei ba hori erakutsi dit. Eluko gizuk ezetan dagoen izi jazen. Ez, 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 ez. E, asko askatu da egia esan, nik uste berak ere bazuela askatzeko behar bat, ez, urte askotan, e, bueno, barruan eraman ditun gauza asko, bueno, kontatu ez dituelako gehien bat, eta jendeari horrek harritu dio, ez? E, berak e, nola kontatzen ditun gauzak, ze gauza pasat zaizkion, inork ezakizkienak, eta ez, ez, hitz egiten hasten danean nik erre asko hitz egiten du. Ezen e, dugu, berria egun kardian, altuko duak, irazten duzu, elkarrezketak, eta bestaza, ikikarra garen ebua. Egingo zinuke lortu gailik alde bat eta besteak egin. Antean, osa, esan alde artikuluak eta lehboguak egin nagutean egingo zinuke lortu gailik. Bai, nik uste dut e, lortu dauntia daukala, ez? Nik e, normalean berri elkarrizketak egiten ditut ere bai, eta konturatu nintzen, bueno, ba, liburuan ere hori egin nahi nuela ez, eh? liburua ere elkarrizketa formatua da gehiengoa, eta lotura hondia. ziur eh, berrian ez banengo idazten, ba, liburua ez nukela idaziko, hori argi, argi daukat, eta gero asko lagundu ba, hori da ez, e, elkarrizketa formatuan egitean, eretzako errazen adan are bai, eta berrian ere bai, ba, erabiltzen dudan formatua delako. Beste pekenak idaztez, elkarriz kentatzenako orua eh? iker karagasek zuzun, basen bat Bai, nik uste izan duela gehiago alderantziz, ez? Beste, beste bueno, kirolariak edo ah. e, elkarrizketatzeak elkarrezketatzeak eman didana da, ba, gero liburea idazteko erraztasun gehiago, E, askatasun gehiago eta bueno, nik nire erara moldatzeko aukera gehiago ez. Orduan horrek e, asko lagundu dit. Eta honai, zer muruz zentzutzea lepokoa akizta ba, egia esan guretzako sorpresa handia izan zen, ez? Ergaitik, hasiera batean, e, bueno, euskal editore batzuk e, aur, e argitalatu behar zuten, baina azkenean, bueno, ba, badirudi atzera bota zirela eta azkenean Madrileko Madrileko editorial batek argitaratu du eta guretzako kriston sorpresa izan du, ez? E, oso harrera ona izan du. Euskera zere ja badakit, ba mila bosteun ale edo saldu direla, oh. erdera zere bai ba, beste hain beste, eta hor ba, guretzako sorpresa handi izan da, eta, bueno, arrotasun puntu bat ere bai, ez? E, nik ez nu inoiz pentsatuko liburu nuenik, eta, bueno, idazteaz gain, ba, enbeste saltzeak, ba, pozata dit. eta eman ditu. Eta esperientzia, bera gara bai, ez? Bai, bai, esperientzia izugarri izaten ari da, ez? E, Biarr egingo du kasualia ez urte bete, atera genula, aurkeztu e, genuela, eta leku pile batetara joan geha, aurkeztera, orain ere leku asko gelditzen zaizkigu, liburu orkesteko, eta bai, ba, horrek ekartzen duna da jende berria ezagutzea, e, historia berriak ezagutzea eta hori da, ez? Bizitza hontatik eramango deguna. Bueno, gaune, mila mila esker eta ezea da Zuri, gombidea pena gatik. Eta karri eto paria, eh? Baina, guai, eh? aber... Aferako dugu? zuek. Bueno, hemen txea gori burua, eh? Karera, eta kagara, eta ikera <laughs> kagara, berreztu du musu bai, hemen ikesta, ikera musu bai. Bai, <laughs> bueno, eta karri dugu sinatuta gainera, eh? Hala. Eh? Izan dezazula beti, mendiba zure bihotzean. Jo, eh? mila, mila, ezakaguna. Eta horain, ba, irakurtzea tokatzen zaizu. Bale.